Hasi eta berehala amaitu da 11-13 sumarioko epaiketa. Izan ere, auzipetuek fiskalak eta akusazio partikularrak lortu dute akordio batera ailegatzea eta ondorioz 47 auzipetuetatik 45ek lortuko dute espetxea saiestea. Arantza Zuluetak eta Jonen Parantzak ordea joan beharko dute kartzelara 5 hilabeterako. Batzuek, espetxea saiestu dutenek, urte eta erdi eta bi urtera arteko espetxe zigorra jaso dute, baina ez dira kartzelara joan beharko, bi urte jaso dutenak dira aurrekariak dituztenak. Bestalde, Imanol Karrerak eta Fran Baldak ere, isun bat ordaindu beharko dute, behinbeineko neurriak ez betetzea egotzita. Amaia Izko auzipetuak argudiatu du, era kolektibo batean egindako akordio bat izan dela eta goretsi egin du Zuluetak eta Enparantzak izandako borondatea. Zuluetari 3 urteko eta 6 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote eta Enparantzari berriz 2 urte eta 7 hilabetekoa. Ordea, haiek aurrez behin-behinean espetxean egon zirela eta 5 hilabeteko kartzela zigorra egin beharko dute.